Jendea konektatu da, guendik ezen konektatu. Atxago jarri, porque edago atxago jarri. Ez, agor ondo. Ezen konektatu guendik. Bale, bat bai. Ipetxeko du, Zein da hori, aha. Amagos pertsonala da, nire mazasi. Egunon denoi, baimena eman diate hasteko. Bueno, gaur goizen hasi naiz 15 egun hauei aurre egiteko, ariketa fisikoa egiteko zenbait gomendio jotzen saretara, eta etxekok zirikatu inaute eta esan dute, baita, baintzazu, zeo zerrola zuzenean Facebooken edo Instagramen, eta bueno, hortan saiatuko gara. Esperimentua da, eta ikusiko dugu, ez dakiz espektatibaekin etorri zehatze, baina, bueno, helburua da 30 minututan ondo pasatzea, ariketa fisiko pixka bat egitea, eta gero gauza gehiago ezagutu nahi baldin badituzue, sartu zaitezte, nik guain dela 8 urte sortu nuen saito horretan, horren inguruan ere, jungo naiz hainbat gomendio eta azalpen ematen. Bueno, hasteko, mugikortasun artikularreko ariketa batzukin hasiko gea, gero ariketa aerobikoko ariketa batzuk egingo ditugu, indarra landuko deu, gorputzaren goikaldekoa, abdominalak, hanketakoa eta bukatzeko luzamendu batzuk egingo ditugu. Eta ea gaigean, ni lehenengo, hau egunero egiteko, eta ea alik eta lasterren pasa ez zaizkigun 15 egun hauek, eta etxetik ateratzerakoan eusten diogun egun hauetan lortuko den formai eustea. Venga, basiko beha, besteik gabe, besoak gora eta bera mugitzen. Garai baten beroketa haste gendun luzamenduekin, baino azken ikerketak diote, guain, barru eta kanpoa, azken ikerketak diote beroketa aktibo izan behar duela. Ordu, horrelako mugikortasun artikularreko ariketak, orain lanketa aerobiko egiteko landuko ditugunak, eta ondoren ja, ariketa intenso egiten hasi. Gaur egun, goi mailan, luzamentuak konpetizio horretik apenas egiten dira. Batez ere egiten dira, lehiatu ondoren, edo entrenatu ondoren. Guazen gerria pixka bat mugitzea. Alde batean, ez utzi bela ona blokeatuta, lagundu hor pixka bat. Hankak hiloko ditugu pixka bat. Hanka, horreka pixka bat handu, horregatatzea. Bestearekin eberdin. Eta hasteko presa hori. Orain egingo ditugu 10-12 ariketa, gutxi gora bera, minutu bateko iraupenarekin. Hasteko oso gauza simple egingo du. Besteik gabe, korrika tokian, horkoa gehiegi altxagabe. Arnasa ondo hartu. Hemen bizilaunekin ere bizilaunak ere kontuan hartu beharko genituzke, eta, ni hemen alfombran gainen nahi naiz, hor ez dira ausartu nirekin ateratzea etxekoak daude parketan gainen zuzene, baina nik uste nahiko bat animatu da. Adineko jendentzat, ariketa hauek egin behar ez bagituzu ere, edo konbendio emateko, ibili daitezela. Pasioan gora eta bera importantea da, geldirik ez joatea. Arnaz hartu, no? Orain, hasiko da berdina egiten, baina belaunak pitekan bat ioz.
asko nekatzen batzate, ni bezala, momentu hontanena oso forma fisiko honen, mantxotu, besti gabe, basio gabe egin, hor beran. Arranaz ondo hartu. Bueno, urrungoako betuko dugu eta musika pixka bat eta jarriko dugu, bestela asmurteko zeate. Bueno, baina nekin ingo dugu. Gehiago baldin bada, hola indezakizu, zuek ikusi, Bueno, badirudi, gauzako ezen dira eta dizio gehia laguntzen hasi dara. Urrungako kiongontzonei esan beharko jo laguntzeko, DJ gulei. Nate, pasan mesedez. Venga. Bat, bi. Bat, bi. Esan dagoa, eso gogorretan bazaizue, antxotu pixka bat. Batia jarri hiltzen dago. Venga, urrungo egingo dugu, harintxegoa berriz ere, hasierakoa, errekuperatzeko pixka bat, hortxe. Mantxo. Beste minutu bat horrela, gogoratu, momentu enten nahi geha, erresistentzi aerobikoa lantzen, iraupen luzekoa. Hau oso garrantzitsua da kirol guztietan, batez ere oinarria jartzeko. Errekuperazio guztia aerobikoa da. Orduan, indarrezko kirolak egiten badituzu ere, oinarria jarri behar da. Eta osasun aldetik, ariketa oso egokiak, efine gure bihotz eta zainen sistema, arnasketa sistema, eta gorputzeko organo guzti regulatzeko funtsezkoa. Bueno, guain, hasiko geha, ariketa, lasaixego bat. Venga, besti gabe, venga. Belaunakillo. Momentuz, hau bain. Mantxo egea. Nahi badezue gogorragoa, hola indezakezu, baina nik uste niretzat behintzat nahikoa da erritmo hontan egitea. Venga, 10 segundo igual. Venga, berriz mantxo. Venga, urrungoa sartuko dugu koordinazio pixka batekin txontxongia deitzen zaion ariketa. Hasiko naiz, hola jartze geha, iriki, erdia, iriki, erdia, guain, iriki, erdia, iriki, erdia, iriki, erdia, iriki, erdia, doain segidu. Venga, eta gero,
Venga, berriz egingo du iriki. Erdia, iriki. Erdia, eta guain zailduengo du pixka bat. Iriki. Erdia, zabaldu, erdia. Aldatu. Erdia, zabaldu, erdia. Iriki. Erdia, zabaldu, erdia. Iriki. Erdia, zabaldu, erdia. Venga, segidu. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Eskubi. Esquerra. Eskubi. Esquerra. Eskubi. Esquerra. Eskubi. Amos, den nola eta bukatuko dugu, bueno, zumbako koreografiak egiten. Vale, berriz ere xoabe, rekuperatzeko pixka. Instagram batzuk. Venga, guain. Mugikortasuna eta ariketa lasaixe bat ingo dugu, Pum, eta luzatu, pum, eta luzatu. Bankakin, hor gaudela aurrea. Zui kamara jatzen egin izela. Ez ondo. Naz egiko daukaun gaur. Eta gu denok hemen etxen sartuta. Gaur, arau inberso eman inberko dugu. Santa Clara arrautzak eman, ebi egin dezan. Bueno, berriz egingo dugu, hasierako ariketa, baino, orain beso sartuta, Bat, bi. Lasai egin, honek asko nekatzuta. Editu horren, note. Esan dakoa zuen neurtu, gehiegi bada, mantxotu, eta hasi, Bezila ez gabe, ez etxe gabe, toki gabe etxean, ariketek egiten. Vale, venga, baina bingo dugu, Pam, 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 pam. Eskiatzen bezala. Piskatara gaineko. Hau, alfombra gabe hobeto. Besoak luzatu hor. Venga, venga. Era pixka bat. Beste honetan, balabarrak eta gauza hola abilezikok eta egingo ditu baita ere. Venga, bale, guain kankan ingo dugu, Hau, indezak ez nola, edo fuerte xaure gai, baina, bueno, nik uste tola, niretzat behintzat nahikoa da. Baina besok. Hau, egia esan, musika jarri eta gorputza libre utzi eta dantza nahitzaren oso ariketa egoki izan ziteken. Bizilona gehiagi azolatu gabe, etxeko denak dantzan jartzeare elego deke gaizki. Esan deten bezala, fisikoaki aktiboa mantentzea importantea da, baina, bueno, ondo pasatzea, mentalki ere aktiboa izatea, zorionez, hemen atzean ikusten dezen liburutegietan, Oendi liburu batzuk irakurtzeko gauzkat, osea, ez dira aspertuko. Venga, guain eski ingo dugu. Venga, eski bi aldaera ingo ditugu. Iraitek aldetxea, making off ateako den.
Besteik gabe hau. Bai, bate galdetzen mendu, meikin ofengote dut. Urrungoan nik hartuko etemendik telefonoa eta eak itxiko izetatzen zer da. Hande batera. Bueno, haure bai, esan bezala, Dantza bezala egin gezake. Oin egin zeko da. Bueno, haure eskiatzea. Baina, epa. Esatera eztea. Bueno, suave, esateatzen. No está de forma. Bueno, miak mate hogeta bat inozkazue, setitzen. Bueno, hau, nahiko gorra da. Venga, berriz bukatzeko suabe biliko gaur. Amarra minutu ditugu, Bueno, nik uste, lan aerobikoa, gaurkoz, nahiko izango da. Ariketa. Bueno, baina hasiko beha, Atzera iten bide. indarra lantzen. Bueno, indar ariketak, hasiko beha, abdominaletatik. Oso importantea da, abdominalak gorputzari sendotasuna ematen dioten giharrak dira. Gaur egun kore eta aipatzen den asko, ingleseko terminoa. Oso importantea da beti, lumbarrak lurra ikutzen daudela egitea. Orduan hasteko oso simplea egingo du. Altxa, belauna ikutu, baina lumbarrak hor. Suabe. Egiterakoan, arnasa bota, bueltan hartu. Bota, hartu. Venga, hogei aldiz. Venga. Bat, Ander jarri iten hor. bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, zazpi, hemezortzi, hemeretzi, eta hogei hau zuek ikusi nola egiten dezuen, hogei hartu baldin badia, hamar egin. Bueno, guain, gorputzeko ikaldeko ariketa batzuk egingo ditugu. Hau egingo dau, zirkuito bat, hiru ariketa, lau aldiz, bakoitza, 10, 20 errepikapen. Bueno, flexioak egiterakoan, ohiko flexioak gogor xamarra dira, horrela egitea. Orduan, posta egiten bat zaizue, horrela ere egin ditzakezue. Sudurrarekin lurra ikitzea, hemen trampa egin gabe, ez da hau, eta ez da hau, hor, berriare jaisten da. Eta hau, gogorregia balitz, paretan kontra ere egin dezakezue. Hor jarri, eta bularra paretea. Hau izango zen, oinarrizko ariketa. Bueno, venga, nik proposatuko izkitzen, ni behintzat 10 ingo ditut. Baina zuen gaitasun fisikoaren arabera, 10, 8, 12, 15, zuek ikusen. Hemen berdin, bueno, hau, azkarra egiten da, baino, arnasketa, printzipioz beti da, ariketa egiterakoan bota, eta lasaitzerakoan hartu, Venga, ez da izen bat indituran. Bueno, eta guain, ariketa hau, hanketako indarra, simple egingo da. Ingo ditugu, hanketako flexioak.
Indezakezu aurki bat jarri eta onaino jetxi bakarrik, edo nik egingo ditudan bezala, beraino jetxita. Bale, egingo ditugu, 20. Venga, jetxi. Venga, bat. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Bai. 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 Mazaz. Mazaz. Netze. Eta hor. Bueno, egin dugu serie bat. Oen berriz ere abdominalak, flexioak eta hankak. Bueno, abdominaletako beste bat ingo dugu. Adibidez. Horrela jarri. Eta guain ingo dugu alde bate ikustea eta beste ikustea. Esan bezala, lumarrak behiran daude. Venga, hau 30 aldiz. Ariketak egin daitezke denboraz edo hainbat errepikapen. Normalen, erresistentzia danen, nik nahiago denbora kontrolatzea. Baina indarra zaigeanen, nik uste egokigoa dela ariketa kopurua zehaztea. Venga, 22. Ben begira da, txilborrera gehienetan, Venga, bale. Bueno, berriz ere, egingo ditugu flexioak. Hau ere, rekuperazio gutxikin egiten baldin badeo, azken finean erresistentzia ere lantzen ari geha. Nahiko segi da idea, orduan bihotza, azkardoa, eta erresistentzia ere lantzen ari geha. Venga, ba. Venga, guain, hanketakoa beste bat egingo dugu. Hau, zua begin, asko irikitzen dugu hemen, arau bat da, hankak gustatzerakoan, melauna ez dadila oinaren puntatik pasa. Bat, 2, venga, 20 aldiz. Begirada beti aurrea, gorputzaren posizio egokia. Oso importantea da indarra lantzerakoan, orokorren ariketak egiterakoan, gorputzaren posizio egokia mantentzea. Bueno, listo. Venga, berriz ere abdominaletara pasako gea, guain. Venga, oblikuak landuko ditugu, aldetakoak. Horrela jarriko gea, eta hola igoko gea. Venga, pixka bat hilo. Venga, 10 aldiz, alde bakit. Venga, beste aldea. Nola jarriko nahi, Ondo, bueno, abiserien ditugu. Bueno, bain, aurki bat nahi nuke, amagendun bat. Txoina ezkun, Bueno. Aurki bat. Ezkun, Berdin egin ditzakezue abdominalak berriz, baina
Abdominalak, barkatu, flexioak. Flexioekin batez ere landuko ditugu pektoralak, tricepsa eta deltoidesa, sorbaldak. Ariketa honekin gehiago landuko ditugu batez ere tricepsak. Orduan horrela jarrita, barkatu bizkarra aulkiti gertu xamar, ukalondoak atzea, mega, 10, 15 aldiz. Vale. Bueno, ez, hirugarren seriekin nahi da, ez? Bai, ja, hiru abdominaletakoak, hiru besotakoak, eta baina ingo dugu, hanketako beste bat. Indeu, flexioak, pausoak aurrea, baina ingo dugu, aulkire hilo. Eta bera honek, etxi eta aldatu. Bum. Berdin, nik 10 eta 10 ingo ditut, zuek ikusi zenbat iten dituzuen. Gutxienez, 5 bat, hanka bakoitzekin. Ya está, esate. Vale. Bueno, eta azkenengo dugu, abdominalak, flexioak, eta hanketako beste ariketa bat. Bueno, abdominalak, ingo dugu, guain, 30 segunduko plantxa bat. Horrela jarri, gorputza zuzen, bizkarra, burua, lerro baten, arnasa ondo hartu, eta, venga, 30 segundu. Esaiazu, mesedez? Bai. Nunbait irakurri nuen, ariketa hau egiten, munduko rekorrazte eta 10 bat ordu diala. Ezakin ni apoia dute, bueno, baina horrela. Igual norbaitekin dezakegun hauetan. Hoi da. 2, bat, listo. Vale, pixka luzatu nahi bada ez zuen batzuk. Luzatu pixka bat. Minutu baino, nahi zuen bezala. Venga, berriz ere ingo ditugu flexioak. Bueno, hasteko gaur, pentsatzen zaila linea baino bentura, igual, gehitxiten nahi dea. Bueno, eta bukatzeko akendin diate, horkia. Ez horitere. Bueno, beste bat ingo dugu, da. Egin beharren, gluteo kuadrizesta, bikiak landuko ditugu, baina nola jartzen zeate, eta hor, 10 aldiz, hanka bakoitzekin. Venga, eta aldatu. Sigue contra las paredes. Sí que se hizo. Esa pared no la tacha, y tacha de Vale, bueno, bukatu dugu beroketa, bukatu dugu lanketa aerobikoa, indarrariketak eta bain luzaketa batzuk egin ditugu. Venga, hasteko, esiri, hankak zabaldu, arnaz hartu, eta suabe, saiatu, tripatik jaisten, arnaza botatzen joan, egizte zeaten nahi nila etuki batera, denxo nabaritzen dezena, hor mantendu 10 segundu. Vale, alde batera ezin ningo dugu.
Orain, hor gora. Eta guain, eskubiko besoa, eskubiko hankaruntz, eta alde batea etxit. Honekin batez ere, lumbarretako, bizkarraren bekaldeko zonaldea luzatuko dugu. Berriz. Arnasa botatzerakoan, estutu pixka bat. Vale. Bueno, guain, kuadricepsa luzatuko ditugu, bi aukera dituzue. Batzutik, besterik gabe, horrela, belaunetik bera. Gerri aurrea pixka bat, arku bat bagine bezala. Edo, baita egin dezakeztu elurren. Hola, hankartu, eta gerri aurrea pizatzen. 10 segunduz. Vale, ondatu. Vale, altxa, aduktorea lozatu ditugu pixka bat, iriki hankak pixka bat, alde batea, eta berri aurrean. Nabaritu behar duzue, aduktorea luzatzen zagizuela. 10 segundu, eta bestaldea berdin. Vale, venga, bikiak luzatzeko, hor jarri, horko ondo apoiatu, eta hor, herri aurrea, horko altxagal. Venga, beste erekin eberdin. Vale, venga, horrela jarri zaitezte. Venga, ukalon tontuatik gora. Venga, alde batea pixka bat. Bestaldea beste pixka bat. Guain tricepsa luzatzeko horrela jarri. Eta ukalondotik guain gora egin. Tira horrela gora. Venga, bestea berdin. Venga, guain pektora luzatu ditugu. Hor, besoak pixka bat gora. Eta sorbaldak atzea. Eta hor mantendu pixka bat. Ariketa berein daiteke ateen kontra. Hor jartzen zeate. Hanka aurreatuta. Eta sorbalda aurrea ekarrita. Hor. Eta bestearekin berdin. Alde berdineko hanka. Eta atzea. Guain. Etzan egingo beha berriz. Igual azkarrekin ikoan. Pixka bai. Bai, ni beti gauza gehienak azkar. Bera, hola jarri. Hor, eutxi pixka bat. Kaixo Malentxo. Mantendu hor. Hemen, arnasa bota pixka bat. Eta behartu baino, luzamenduak egiten behin ere ez dezue, minik sentitu behar. Tensioa da. Eta tensio puntu hori nabaritzen dezunen, mantendu 10 segunduz. Beti, estutzerakoan pixka bat, arnasa bota. Venga, guain. Tolestu, hanka, eta belauna bularraldea ekarri. Ariketa osona da, bizkarraren bekaldea pitin bat askatzeko. Venga, guain, hor gaudela, besoak zabaldu, eta belauna eraman alde bat. Arnasa bota. Berriz ere hasierako posizioa etorri. Hanka gora. Arnasa bota ondo. Estutu pixka bat. Eta guen, belauna tolestu. Eta ekarri. Eta orain bestalde egingo dut, Bai, xantzuko behar. Zesan. Vale, orain, horrela jarriko geha.
hanka ezkerra luzatuta, hanka eskubia gurutzatu, luzatuta daukazuen hanka bereko besoa belaunan gainetik pasa, eta orain begiratu behar dugu. Tolestuta daukagun hankaren aldera, atzea eta gora. Vale. Bestearekin ere berdin. Hor. Gurutzatu besoa. Eta guain, gurutzatu daukazuen hankan aldea. Atzea. Eta gora. Venga, eta azkeneko bi ariketak egin ditu. Horrela jarri. Juanjok esateu haupa angelota. Gorpok ipurdin. Eta guain hemen. Saiatu aurrea luzatzen, lizkarraren bekaldean tensioa nabaritu arte, eta hor mantendu pixka bat. Venga, guain horrela jarri, tengo du, bizkarra, bera, eta katuk bezala, gora. Bera, gora. Bera, gora. Eta lehen aztu zait ariketa bat, ni batzutan zintilei leotibiala minuta aukitzen dut, eta ariketa hau egin dezakezu apoiatutan baita ere, hau, luzatzen pixka bat, bestearekin ere berdin. Bena, eta bukatzeko, berriz ere nahi badezu aurki hartu, edo paretan kontra, erlajatzeko pixka bat, jarri zaitezkete horrela, hau oso importantea da, lumbarrak lurra ikutzen eatea, jarri ditzakezuan paretan kontrare bai. Hemen bizkar osoa lurren daukaula, lasai, 30 segunduz. Arnasa sakon hartu, hartzerakoan tripa goren behar du pixka bat. Eta eta egin gorrea, erlakatuta pixka bat. Maia botako zure. Igual, ariketa hori egiteko musika lasaiagoa jarri genezake. Vale. Bueno, arazo tekniko bat egon hortik. Bueno, hau izan da Bihar berriz galdetzen. gaurkoa, bai. Bihar astea eguna da, nik lanera joan beharko dut. Bueno, lanen bakarrik egongo naiz, orduan tartetxo bat arnezaken igual saioa egiteko. Bueno, zuek esan ze iruditu zaizuen, oso gogorra, igual gaur hasteko, bueno, ez da harina izan eta batzuk agujeta izango dituzue bihar. Esaiazu ez ordu iruditu zaizuen egokiena, nik uste 11 aldea aukiko nukela saio egiteko, edo bestela arratsalden ja erresago. Arratsalden 6 aldea, ez dakit zuek proposatu, eta bueno, ikusiko dugu. Espero dut probetxuzkoa izango zala, aktibo mantendu, aprobetxatu irakurtzeko, lasaioteko, eta bueno, pentsatzeko elkar zaindu behar deula, gure osasun publikoa zaindu behar deula, eta benetan zein dian gauza importante bizitza honetan. Vale? Venga, eskerrik asko. Venga, egun hona pasa. Txin, agur zemarren. Agur! Venga, etorri aurre esatea, venga. Venga, agur. Ya está.